Animalia ornodunek egiten dute, baita 12. astea gainditu duten fetuek ere. Arrausia ekintza instintiboa eta kontrola ezina da. Guztiok egiten dugu, baina oraindik ez dakigu zergatik. Ikerketa batzuen arabera, odolean oksigeno gutxi eta anhidrido karboniko asko dagoenean egiten dugu arrausi, gorputza oksigenoz betetzeko. Beste teoria batzuen arabera, garunari gorputzeko kalorien herenak erretzeak eragiten dion berotzea hozteko balio du aire hartze horrek. Teoria horiek guztiek ordea ez dute argitzen zergatik egiten dugun arrausi gehiago nekatuak gaudenean edo zergatik eransten diogun albokoari gure arrausia. Pertsona helduen erdiek kutsatzen diote elkarri arrausia. Haurren kasuan ordea, 5 urtetik gorakoek soilik erantzuten diote arrausi kutsakorrari. Animalien kasuan, txinpantzeak soilik egiten du arrausi katean. Datu horiek ikusita, ikertzaile batzuek arrausia gizartean bizitzearekin duen harremana aztertzeari ekin dute. Ikerketa horien arabera, arrausia komunikatzeko era inkonstiente bat omen da, albokoari gure nekea, asperdura edo alerta egoera azaltzeko balio duena.